Bermeoko udalak Aritxatzuko kantina eta komunak ustiatzeko esleipena abiarazi du. Emakida lehiaketen bidez esleituko dela adierazi dute eta gaurtik maiatzaren 13 arte egongo dela proposamenak aurkezteko EPEA. Bermeoko udalak Aritxatzuko kantinaren eta komunen emakide administratiboa esleitzeko deialdia abiarazi du beraz. Proposamenak aurkeztu daitezke, maiatzaren 13 arte egongo da aukera. Beraz bulegoan edo Bermeoko udaleko kontratatzailearen profilan eskabideak egiteko. Emakida hau lehiaketa bidez esleituko dela adierazi dute eta hurrengo irizpideak kontuan hartuko direla aipatu dute. Eskaintza ekonomikoa, hautagaiek egin beharreko gutxieneko eskaintza 300 eurokoa izango dela azaldu dute. Emakidaren objektu diren espazio eta lokalen mantenu eta garbiketa programa kontuan hartuko da. Aritxatzu hondartza dinamizatzeko plana ere bai eta proiektuak inguruarekiko duen errespetua. Emakidak urtebeteko iraupena izango duela adierazi dute. Bi aldi hauek kontuan izanek 2025ko ekainaren batetik 2025ko irailaren 30 eta 2026ko martxuaren 28tik apirilaren 12 aste santua izango dela. Aritxatzu hondartzako kantinak 12 metro karratu ditu, komun bakoitzak 6 metro karratu ditu, bi komun daude, eta terrazak 30 metro karratu. Informazio guztia Bermeko udalaren webgunean aurkitu daitekela adierazi dute Bermeko udaletik bertatik.